Euskal Herria abiapuntu izan da, hainbat herrialde eta itsaso ezagutu ahal izan ditut bidai ikaragarri hauetan. Bizitza osorako esperientzia brutalak eskuratuz. Paisai eta jende anitza, abentura bereziak, lagunekin inguratuta edota nire kabuz, proiektu honek eta munduan zehar bidaiatu ahal izateak markatuta utziko naute. Itsaso ez ezik, munduko ekosistema anitzak ezagutu ditugu. Islandiako kostalde izoztuetatik, Namibiako basamortuetara. Indonesiako uharte tropikaletik, Hego Amerikako paisai basatietara. Leku bakoitzak, naturaren aurpegirik ikusgarriena eta euskorrena erakutsi dit. Ozeano, ibai, aran eta mendi bakoitza zaintzea zein garrantzitsua den gogorarazteko balio diezagula. Ez dugulako B planetarik, eta gure ardura da guztioi bizia eta etxe eman digun lurra zaintzea eta hobetzea. Surfak 7 itsasoetako olatu desberdinetara eraman nau, eta toki bakoitzak erronka berri bat eskaini dit. Niretzat, helbururik nagusiena itsasoarekin konektatzea eta surfaz disfrutatzea da. Itsaso barruan bizitakoak uretatik kanpo lagundu dit. Mundu osoko itsasoek nire surf estiloa, pazientzia eta ulermena aldatu dituzte. olatu
auto handiak, txikiak, erraldoiak, tubo luzeak, motzak eta aldakorrak. Uhin bakoitza bere ezaugarriak ditu, eta nire lana ezaugarri horiek aztertzea, ulertzea eta surfeatzea izan da. Mundu osoan surfeatu eta gero, konturatu naiz bidai hauek nire bizitza aldatu dutela betirako. Leku bakoitzak, uhin bakoitzak eta ezagututako pertsona bakoitzak nire barruan arrasto bat utzi dute. Olatuek nire etxe bihurtu dira, gure planeta berezi eta anitz honetako ozeano bakar batean. Eskerrik asko bidai hau nirekin egiteagatik. Ziur nago berriro elkartuko garela.